orain artean, denon artean, landutakoari egingo diogu errepaso. Zer egin dugun, nun daude beraz gure puntu sendoak, zer daukagun oraindik egiteko, ahuleziak zeintzuk diren, nola egin dugun, zeintzuk diren lehen emaitzak, zer dugun oraindik ere egiteko. Egun zibersegurtasuna, zahartzaroa, elektromugikortasuna, industria 4.0, diversitatea, horiek ditugu hizpide eta horien inguruan asko ari gara hitz egiten. Ohiko bihurtu zaizkigun hitzak dira dagoeneko. Eta datozen egunetan langai izango ditugu. Eta hortuko gara, bukatzear dagoen ikasturte honetan, oporrak hartu aurretik, asko egin dugula, aurrerapen nabariak izan ditugula, baina era berean ere, eta oraindik, badugula zer egin, zer landu irailetik aurrera. Gai hauetan, eta noski beste arlo batzuetan ere. Etorkizuna eraikitzen ari garen honetan, dagoeneko agente berriak, udalak, erakundeak, pertsonak, sareratu ditugu. Denok ari gara elkarlanean. Eta hori bera, berria da gure artean ere. Eta horrek ekarriko ditu, nola ez, aldaketak ere administrazio publikora, kudaketa publikora. Datozen urtetako politika publikoak definitzerakoan, garatzerakoan, aldaketa horiek guztiak ere kontuan izango ditugu. Nik esango nuke azpiko iraultza bat ari dela gertatzen, gure administrazioan, gure egiteko moduan, eta etorkizunean ere ikusiko dugula, denon artean, iraultza honek zer ekartzen duen. Beste administrazio eredu bat ari gara garatzen, eta hori ere gaurkoan nabarmendu nahi dudan ideia da. Eta horrek guretzako bere biziko garrantzia du. Ikastaro honi hasiera eman aurretik, beretan eskatu nahi dut, hau guztia antolatzen ibili diren kide guztiei, Sebasi, eta baiezkoa eman duzuen partatzaile guztiei. Eta gaurkoan, unibertsitateen eta bereziki Euskal Herriko Unibertsitatearen implikazioa eskatu nahi ditut. Agustin Bera, abian jarri dugun zintankeko kidea da, eta horretan ere buru belarri dabil, eta hori ere gaurkoan eskatu egin nahi dizut, Agustin. Eta zuria da, hitza. Diputatu nagusi jauna, Batzar Nagusietako presidente anderea, Gobernantza eta Gizartearekiko Komunikazio diputatu jauna, jaun Andreok, egunon eta ongi etorriak. Gaur bildu gaituen ude ikastaroak, Gipuzkoako Foru Aldundiak duen ardura nagusietako bat du ardatz. Herritarren eta herri honen etorkizuna. Etorkizuna eraikiz proiektuaren bidez, biharko erronken inguruan gogoeta egin eta saiakera praktikoaren bitartez ebaluatu nahi da. Eta Euskal Herriko Unibertsitateak gizartearekiko duen konpromisoa aintzat hartuz, bat egiten du Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatzen duen proiektu honekin. Gerora diputatu nagusiak berak aipatuko dituen erronka edo etorkizuna irekiz programaren egitasmo nagusiak berak nik baino askoz hobeto azalduko ditu, baina azpimarratu nahiko nuke Euskal Herriko Unibertsitateak egitasmo hauekin bat egiten duela. Unibertsitate batentzat ikerketa eta ziurrenik transferentzia dira konpromisorik handiena gizarte horri bultzada bat emateko. Irakaskuntzarekin batera, esan bezala ikerketa eta transferentzia honen bitartez, hartzen dugu konpromiso berezi bat gizartearekin. Batez ere, unibertsitate publikoa garen neurrian. Bere baitan, unibertsitatearen baitan garatzen da irakaskuntza eta ikerketa etorkizuna dute helburu, unibertsitatea bera ere etorkizuna baita. Etorkizuna eraikitzen ari gara eta xede hori oinarrizko ardatz hartuz,
unibertsitateren parte hartzea ezinbestekoa dela esango nuke. Cuando hablamos de futuro, hablamos de universidad. El trabajo docente e investigador que se desarrolla en el seno de los diversos proyectos e iniciativas que se llevan a cabo en la universidad nos proyectan de cara al futuro. Estamos contribuyendo al desarrollo de este futuro y en aras a la consecución de ese objetivo, el papel de la universidad se me antoja clave. El proyecto Etorkizuna Eraikiz concibe Guipúzcoa como un laboratorio de experiencias. Y si hablamos de laboratorios, no hay mejor lugar que la universidad, la cual está llena de ellos, tanto físicos como intelectuales. La Universidad del País Vasco tiene en la actualidad diversos proyectos en marcha bajo el paraguas de Etorkizuna Eraikiz. Proyectos relacionados con la electromovilidad, el envejecimiento y la dependencia, la ciberseguridad, los movimientos ciudadanos, el ejercicio en las personas mayores, la violencia de género y la ley de custodia compartida, la colaboración investigadora con Gautena o la propia formación dual universitaria. Asimismo, alineados con las líneas estratégicas del proyecto, la Universidad del País Vasco participa de forma activa en el recién creado espacio denominado Etorkizuna Eraikiz Gunea, espacio abierto a la participación de la ciudadanía. Alfonso Unceta, responsable del Centro de Innovación Social Sinergiak, es uno de los desarrolladores del centro. Halaber, azpimarragarria da baita ere, Etorkizuna Eraikiz proiektuaren lerro estrategikoen baitan, uda honetan lehen aldiz abian jarri dugun egokitu programaren arrakasta. Programa honen baitan, unibertsitateak lortu duena da 14 eta 15 urteko ikasleak unibertsitatera etortzea. Proiektu honetan bidelagun izan dira Gipuzkoako Ganbara eta nola ez, hemendikan eskerrak eman nahi diot Foru Aldundiari, Foru Aldundiaren diru laguntzari esker lortu izan duguna da 3 ikastegiek, informatika fakultateak, ingeniaritza eskolak eta arkitektura eskolak, 14 eta nagusiek 15 urteko ikasleentzat bideratutako proiektu akademiko interesgarri bat martxan jartzea, eta plaza jarri bezain pronto agortu dira. Beraz horrek erakusten du interes berezi bat badagoela. Unibertsitatearen asmoa da baita ere, hau, proiektu edo ekimen hau, lusatzea beste gainontzeko ikastegi guztietara. Etorkizuna nolakoa den ez dakigu, baina gure esku dago eta jakin badakigu horrela dagoela. Guk egiten ez baldin badugu beste inork egingo ez duelako. Eta zeregin horretan, Euskal Herriko Unibertsitatearen prestutasun osoa adierazi nahi diot Gipuzkoako Foru Aldundiari. Aipatu ditudan egitasmo guzti hauekin eta hemendik aurrera sortuko diren behar berriekin dugun konpromisoa luzatzeko eta denen artean etorkizuneko Gipuzkoa eraikitzeko. Besterik ez, mila esker zuen horretagatik. Nik hasi nuke nire sarrera hau Agustini berari eskerrak emanaz, ez? Parte hartu delako ekimena, baina batik bat Etorkizuna Eraikiz hasi zenetik eta berari aurkeztu genionetik partaide zen delako, baina ez partaide formal bat edo protokolarioa, baizik benetazko bat, ez? Barru-barrutik onartu duelako ekimena, eta gero baina saiatu delako bere erakunde guztian, ez Gipuzkoako kampus osoan, ez, edatzen eta egon daitezkeen departamentu desberdinetan edatzen ekimena. Eta nik uste dut hori guretzako bereziki importantea dela, hain zuzen ere, Gipuzkoako unibertsitate guztiek euren parte hartzea bermatzen baldin badute Etorkizuna Eraikizeko ekimen eta laborategi zabal horretan, egiten den ekimen bakoitzak soporte intelektual sakona edukiko duelako eta sendoa edukiko duelako. Eta hori guretzako ezinbestekoa da. Guk behar dugu egin behar duen guztia berrikuntza enfoke batekin eta ezagutza arlo atal sendo batekin. Beraz, alde horretik behintzat eskerrak eman, eta nik uste dut arlo horretan nik nahi nukela Gipuzkoako eragile gehientsuenak Agustinen implikazioa edukitzea. Eta bilatuko dugu eta seguro lortuko dugula gainera. Imanolek eta Agustinak aipatzen zuten, ni ez nijoa errepikatzea gehiegi, baina guk Etorkizuna Eraikiz martxan jarri genuenean, kontestu bat zegoen gure lurraldean. 2015an hasi genduen legealdia,
Eta 2015ean pixkat egin genuen gizartearen pulso bat, enkesta baten bidez, saiatu ginen pentsatzen da ikusten zeintzan Gipuzkoako hiritarren ikuspegia. Ikusi genuen alde batetik erakundeekiko distantzia handi bat zegoela, mesfidantza handi bat zegoela, arlo politikoarekiko izugarria. Eta gero beste alde baita ere ikusi genuen kezka handia zegoela. Batez ere jendea zegoen kezkatuta, batetik 8:08 batekin nola zegoen kezkatuta, norberaren eta bere inguruko pertsonen seme-alaben etorkizunarekin. Batipat etorkizun sozioekonomikoarekin, langabezia eta horrelako kezka zeuzkaten. Oraindik ere krisia erabat gainditu gabe zegoen, eta jendea ikusi genuen oso kezkatua etorkizunarekin. Orduan, etorkizunarik ez martxan jarri genuen justu kezka horri erantzuteko, eta agenda politiko berri bat martxan jartzeko gure lurraldean oso beharrezkoa, dakizuen bezala hemen Gipuzkoan eta esango nuke arlo politikoan oro har, beti daudelako debate berdinak, beti gaude lokatzetan, egunerokotasunean, eguneroko polemikan, eta ez daukagu pixkat perspektibari buru altxatu eta etorkizunari gizarte dauzkan erronka nagusiei behar dan bezala heltzeko. Hora, etorkizunarekiz izan zen tresna bat propio hortarako martxan jarri genuena. Beraz, agenda politiko horretan, orain ikusten ditugun kontua daude, egunero dauzkagunak, adibidez, desberdintasuna, desberdinkeria soziala, generokoa, hizkuntzakoa, nola afrontatu beharra dugun lurraldean, immigrazioaren auzia nola enfokatu, azkenean enpresen lehiakortasuna eta gure sistema osoaren, ongizate sistemaren sostengarritasuna nola bermatu, kontu batzu dauzkagu hilala bizikoa gure lurraldean, eta ez dauzkagunak nire ustez behar dan bezala enfokatuak. Eraz, hortarako martxan jartzen dugu etorkizuna eraikiz. Eta egiten ditugu bi mugimendu. Lehenengoa da, Imanolek aipatzen zuen, gobernantza kolaboratiboa, elkarlaneko estrategia bat, esaten duguna da, nola gizartea oso potentea dan Gipuzkoan, gizarte eratua, gizarte antolatua oso potentea dan, guk egingo duguna da elkarlan dinamika bat, martxan jarri gizarte antolatuarekin. Da beraz, kolaborazio hori izango da giltzarria. Eta bigarrengoa, esperimentazio aktiboa izango da tresna. Beraz, hausnarketa sakonak agian gehiago iztitu geukiko, egingo duguna ekimena. Eta beraz, jarriko ditugu 10-naka, 12-naka, esango nuke 100-naka esperientzi piloto, arlo diferentetan eta etorkizuneko agendan relevanteak diren kontu guztietan. Guk horrekin ezarriko dugu gobernantza eredu berri bat. Gure foru aldundia bera ere eraldatu egingo dugu gobernantza eredu berri baten eskutik, baina horri buruz beste kurso batean zehatzago hitz egingo dugu. Gaurkoan guk hasiera ematen diogu batipat esperientzia pilotoen, esperimentazio aktibo horren fruituen berri ematea. Hori izango litzateke gaurko enfoke nagusia. Gobernantzarena beste batean aztertuko dugu. Eta hori egiteko 3 proiektu zehatz, niretzako oso interesgarria diren 3 proiektu zehatz aipatuko eta aztertuko ditugu azkenean jardunaldi hauetan, edo kurso honetan. Alde batetik, jorratuko dugu langileen parte hartzea enpresetan, hori bat. Beste izango litzateke baita ere enpresetan, baina kasu honetan gizon eta emakumeen berdintasun enfokea, kontziliazioa, ardura konpartitze hori, hori, guzti hori bigarren ekimenean, eta hirugarrengoan izango litzateke lurralde garapenaren laborategia. Langileen parte hartzearen ikuspegitik, guk martxan jarri genuen bere momentuan diseinua izan zen urtero 10 enpresa hartzea eta enpresa bakoitzan esperientzi piloto bat egitea. Langileen parte hartzen ikuspegitik. Ez dugu ahaztu behar, estrategia hori txertatzen dugula parte hartzearen estrategia integralago baten barruan. Alegia, foru aldundiak ez du hori bakarrik egin, edo etorkizunarik izen ekarpen hori ez da isolatua. Beste ekimen asko daude parte hartzea sustatuko dutenak. Besteak beste, diru laguntzan deialdi daude, enpresen parte hartzea sustatzeko. Beste badaude baita ere pizgarri fiskalak, ogasunen ikuspegitik, hortarako. Finantzazio tresna batzu dauzkagu baita ere, elkargirekin eta adostuak. Unibertsitateen eskutik, prozesu guzti horien inpaktoa edo nondik norakoa aztertzeko ekimena daukagu, eta hau izango litzateke azkena edo esperientzi pilotoen ekimena. Guk esperientzi pilotoekin nahi duguna da, oso anitza diren enpresetan eta enfoke diferenteekin,
jakin ikusi ze rekorrido daukaten eta aldan neurrian hori edatu gainontzeko Gipuzkoako enpresetara. Beraz, azkenean laborategiaren enfokea hori da, ez? Ikasi eta ikasten dugun guztia eta ebaluatzen dugun guztia edatu beste enpresetara lurraldean. Orain arte, eta nik esango nuke, ziklo honetan 20 enpresetan jarri ditu martxan proiektu pilotuak, 1.500 enpresa, 1.500 pertsona daude tartean, enpresa horietan, eta nik esango nuke, proiektu diferentea daudela, 25 bat, hain zuzen ere, enpresa batean ikuspegi bat baino gehiago jorratu delako, baina esango nuke, kudeaketa ikuspegitik, kudeaketaren parte hartze prozesua sakontzea 15 enpresetan egin dugu, emaitzetako parte hartzea, enpresaren emaitzetan parte hartzea 3 enpresetan, eta jabetzan parte hartzea, kapitalean parte hartzea, 7 enpresetan egin dugu. Orduan, ikuste duzuen bezala, enfokeak diferentea dira eta esperientzia asko daude. Ze ondorio atera ditugu hortan? Alde batetik ikusi duguna da, erakundeen hobekuntza bat ekartzen duela parte hartze horrek, eta baita ere pertsonen, langileen ongizatearen hobekuntza bat. Eta enpresen lehiakortasunaren hobekuntza baita ere. Guk hasieran martxan jarri genuen hori, geneukan buruan beste elementu bat guretzako funtsezkoa dena, eta da enpresak errotzea gure lurraldean. Guk uste dugu, enpresa txiki eta ertain asko daukagula lurraldean, eta euren suzesioa ez dagoela askotan bermatua, eta beraz, langileen parte hartzea kapitalean adibidez, izan litzakeela berme bat enpresa horiek errotzeko, eta ez erosiak izateko, eta beraz, erabakitze gune hori kanpora ateratzeko. Hori izan guk geneukan enfokea hasieratik, eta hori ere konfirmatu egin da esperientzi pilota hauetan, baina beste elementu horiek ere kualitatibo oso importanteak izan dira baita ere ebaluazio honetan. Ikusten duguna da, langileen partaide, enpresaren partaide izatearen sentipen hori indartu egiten dela, konpromiso handiagoa sortzen dela, eta langileen eta enpresaren interesen alineazio bat egoten dela, lerrokatu egiten direla bi ikuspegiak, ez? Esperientzia hauen eskutik. Eta guk esango duke parte hartze eredu bakarra ez dagoela. Denak izan dira onuragarriak gure ustez, eta guzti horren ikasgai nagusia izan dela, guretzako izan da, bide honetik batzela, eta parte hartze esperientzio horiek beharrezkoak direla, eta orain arte daukagun, eta aipatzen nuen estrategia integral hori, ongi bideratu dagoela. Beraz, esperientzi piloto hauek konfirmatu egin dute bidea, eta guk bide horrekin jarraitu egingo dugu. Bigarren esperientzi pilotoa, bigarren enfokea zen berdintasuna, kontziliazioa enpresetan. Hor, bere momentuan, badaude existen a nivel internacional índices de igualdad de género y nos han hecho la radiografía, esos índices a nivel de territorio, y hay una cuestión en la que el territorio de Guipúzcoa tiene su pequeño o gran talón de Aquiles, que sería la participación de las mujeres en las direcciones de las empresas, sobre todo las pymes, pero en general en las direcciones de las empresas. En ese índice, en ese indicador, no es que no avancemos, es que incluso vamos para atrás. Entonces es un poco el elemento crítico desde el punto de vista del peso y de la participación de las mujeres en las empresas. Y como somos un territorio empresarial y industrial fundamentalmente, pues eso es un factor absolutamente crítico para nosotros. En este enfoque se han puesto en marcha 20 proyectos piloto en el territorio, en 20 empresas diferentes, y piensan ponerse otros 10 nuevos, con lo cual esta legislatura tendremos 30 experiencias piloto desde la perspectiva de la igualdad y la conciliación en Guipúzcoa, con empresas de tamaño, forma jurídica, sector, todos muy diferentes. Y estarán implicados unos 2.500 trabajadores y trabajadoras. El enfoque sería que cada empresa tendrá un asesoramiento específico, experto, que se adaptará a las características específicas de cada empresa, como decía. Y así mismo, como he expresado en el caso de la participación de los trabajadores, lo que pretendemos es que las enseñanzas que incorporamos como consecuencia a estas experiencias piloto se extiendan al conjunto del tejido económico y empresarial de Guipúzcoa. Esa sería la estrategia. Y que las herramientas diseñadas para estos casos se puedan extender a otras empresas.
Desde el punto de vista del resultado, como los casos han sido muy heterogéneos, también las enseñanzas han sido heterogéneas, nik esango nuke, alde batetik ez guk bi kasu jartzeagatik enpresa jakin batean adibidez, esperientzia hori lortu duena da, soldata arraia gizon eta emakumeen arteko hori 9%an murriztea, hori guretzako behintzat esanguratsua izan da, eta bigarrena izango litzateke beste esperientzia batean zuzendaritzara emakumeak inkorporatzeko aukera egonda. Beraz, aurrerapauso hori eman da. Oraindik ere badauzkagu hutsune batzuk eta oraindik ere esperientzia piloto berriek jorratu behar dauzkate gai batzuk guretzako garrantzitsuak direnak. Adibidez, gizonezkoen konziliazio neurriak nola indartu, ez bakarrik emakumeenak. Gogoan daukat, Foru Aldundiak orain dela urte pare bat konziliazio inguruan antolatu zuen kongresu batean, Eroskiko giza baliabideen arduradunak esan zuela, hemen konziliatzen dugu, baina konziliatzen dugu bakarrik emakumeok. Hori izan zen bere tesi nagusia. Nola lortu gizonezkoek konziliatzea. Hori guretzako hutsune bada. Gero baita ere nola aldatu enpresetan sistema retributiboa. Ordainketa sistema hori nola aldatu. Besteak beste, hor badauzkagu oraindik ere asko hobetzeko kontuak. Ondorioetan, gu ikusten duguna da, enpresetan interesa handia dagoela, Gipuzkoan, 30 enpresek parte hartuko dute, baina hor egin genuen 900 enpresetan inkesta bat, eta horietatik 380 erakutsi zuten interesa parte hartzeko edo arlo hori jorratzeko euren enpresan. Beraz, ikusten dena interesa handia dagoela. Gero, egia da baita ere, erakunde asko ez direla jabe, ez direla kontziente kontu hori edo arazo hori daukatenek euren baitan. Eta beraz, planteatzea eta proposatzea ekimenak guretzako hori ja bakarrik oso positiboa da. Eta arazoa da lehenengo urratsa egitea, hori da guretzako importanteena. Gero, ikusi izan duguna baita ere da, denbora behar duela organizazioan berdintasun klabe horrek aurrera egiteko. Batez ere, ikusten denean, bai ekoizpenean eta baita ere errentagarritasunean arazoak egon daitezkeela. Horrelako arazoa ikusten direnean, orduan ja eskufrenoa botatzen dute. Beraz, nik uste dut hor, asko daukagula baita ere hobetzeko. Nola nahi ere, bai esan guk ikusten dugu proiektu piloto horiekin jarraitu egingo dugula aurrengo hilabetetan da aurrengo urteetan. Hori guretzako izango da funtsezkoa. Hirugarren atala eta bizkorra joango naiz, izango litzateke lurralde garapenerako laborategia. Guk gure momentuan 2007 eta 2011an jarri genuen martxan tresna bat izenaztuena Gipuzkoa sarean. Eta izango litzateke arlo ekonomikoa Foru Aldundian lurraldera, enpresa txikietara, herrietara eta bailaretara edatzeko estrategia bat. Eta hor, izan zira pixka bat garapen agentziak inplikatuak. Beraz, badaukagu lehenagotik ere, aurreko legealdian bilduren eskutik mantendu intzan tresna, eta oraindik ere mantendu egiten du arlo ekonomikoan. Beraz, hor, estrategia horrek erakutsi du indarra handia daukala. Foru Aldundia kapilarizatzeko lurralde osoan, herri guztietan, garapen agentzien protagonismo oso importantea da, eta guk hori baliatu egin dugu. Uste duguna da, estrategia hori baita ere erabili daitekeela beste aspektuetarako. Orduan, enfoke hori, izango litzateke orokorra, lurralde garapeneko laborategi bat osatzeko eta egiteko. Lurralde osokoa, eta lurralde oreka ikuspegi batekin. Hori izango litzateke 3. ekimena. Eta gero gainera nahi genuke beste erakunde batzuk denborarekin inplikatu. Hala nola, Jaurlaritza, Lanbide Heziketa, Lanbide Bera, Innobaske, beste eragile batzuk ere nahi genituzke estrategia horretan inplikatu. 4 lan ildo nagusi ezagutuko ditugu kurso hauetan. Alde batetik, lehenago aipatzen nuen eragile guztiekin eredu bat, gobernantza kolaboratiboko eredu bat adosteko ekimena, horrek oraindik ere denbora emango digulako. 2, 4.0 industria enpresa txikietara edatzeko estrategia lurralde osoan, enpresa txiki eta ertaina, baina batipat txikietara. Gero baita ere, nahi genuke enpresen lehiakortasuna edatu kooperazioaren elkarlanaren eskutik, enpresa txikien eta ertainen arteko elkarlan hori erabili lehiakortasuna indartzeko eta kalitatezko enplegu bat baita ere sortzeko. Eta 4. eta niretzako importantzia handia daukana izango litzateke elkarrekin ekimena. Elkarrekinek batzuk ezagutuko duzue, heldu nahi dio gu daukagun beste ahuldade bati lurraldean. Nosotros tenemos otro
talón de Aquiles importante, que tiene que ver con la estrategia territorial, yo diría que nacional, pero territorial, para empezar, que es nuestra responsabilidad, de integración de las personas en riesgo de exclusión. El debate de las personas inmigrantes, todo ese, no sé cómo decirlo, esa explosión de noticias y de polémicas que estamos viviendo, puede generar noticias, pero yo creo que lo que tiene que generar sobre todo es conciencia para transformar el sistema que tenemos en este momento, que para mí es manifiestamente mejorable en el territorio de Guipúzcoa. ¿Qué es lo que hacemos con el Elkarrekin? Lo que decimos es que el conjunto del territorio, todo el territorio, en los diferentes agentes y en los niveles institucionales, se tiene que implicar en una estrategia única para que cada una de estas personas en riesgo de exclusión tenga una atención personalizada, tenga una formación adecuada y que luego tenga un acceso a un empleo digno. Porque pensamos que la integración de las personas en riesgo de exclusión se producirá sobre todo mediante el empleo. No únicamente mediante el empleo, pero sobre todo mediante un empleo digno. Esa es la estrategia. Y consideramos que la extensión de la estrategia que decía yo, de comarcalización de la vía o por la vía de las agencias comarcales, también sirve para extender el Elkarrekin hasta el último de los pueblos pequeños del territorio de Guipúzcoa. ¿Por qué? Porque vemos que va a ser muy necesaria la implicación de las empresas, de todo el territorio, de todos los ayuntamientos, de todas las comarcas y, en general, como decía, de todo el nivel institucional y social. E intentaremos, en ese aspecto, que el tercer sector que gestiona en gran medida las políticas sociales en Guipúzcoa sea el protagonista de ese proceso. Pero para nosotros el compromiso y la tarea tiene que ser absolutamente integral. Guk ematen digu garrantzi berezia horri. Uste dugulako, bai lanbideek, bai RGI bera daukaden papela ezinbestekoa dela, funtsezkoa dela, baino oso arazo eta egin behar potoloa daukagula, eta guk denak egin behar daukagula gure ekarpena. Ze bestela, gertatzen dira beste lurralde batzuetan gertatzen direnak. Ez? Eta guk ez dugu hori nahi. Guk nahi dugu gizarte integratu bat, kohesionatu bat, eta nahi dugu pertsona guztientzako estandar bat, bizikalidade ikuspeditik eta euren duintasunaren ikuspeditik. Eta hori da Gipuzkoako gizarteak oro har daukaen sentsibilitatea, eta hori da guk inplikatu nahi eta bultzatu nahi duguna ekimen honen eskutik. Bueno, besterik gabe, nik bukatzeko, ikuste duzuen bezala, auzia kontuak oso potoloa dira, importantzia handikoak, gure etorkizuneko agenda ezarriko dute, eta guk daukagu esperantza handia, jartzen ditugun ekimen guztiokin lortuko dugula, guretzako importantena, eta da gizarteak alde batetik ezagutzea, etorkizunarik ez, eta bestetik bertan parte hartzea. Hori, lortze ez dugun bitartean porrot egingo dugu, baina hori lortzen malema dugu, lurralde honetako etorkizuna beste argi batekin ikusiko dugu guztiok, esperantza asko zera handiago batekin, da hori da, niretzako bentzat, gu daukagun helburu nagusia. Eskerrik asko.